Aber norbait topatzen dudan. Kaixo, Pablo. Kaixo, Elena, nerezegoan nire etxera? Vale, joango gara. Bale. Egunakera joa zerbait erostera? Vale, zein den Ainhoa. Kaixo. Kaixo, zer nahi duzu, Azpirmarratzaile bat mesedez. Eta liburua eta rotula galdua. Bale. Horrela hiru mesedez. Eskerrik asko. Agur. Kaixo. Zer nahi duzu? Portalina sau, nina, azpirmarratua, eta... Bale. Horrela 6 euro, mesedez. Eskerrik asko. Agur. Hemen